Hau txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen astera! Iker, ikusi duzu Lamin Jamalek atzo jolastu zuen partidoa? Bai, zer ba? Gaur gurekin datorrela hitz egitera. Aimar, Mario eta Janek berarekin egon dira. Bai, Lamin Jamali elkarrizketa bat egingo dugu. Kaixo, Lamin, nola zaude? Kaixo, ni oso pozik nago. Posek zaude Barsan? Bai, oso pozik nago Barsarekin, zeren Barsa talde oso ona da. Barsaren jokeriekin nola zaude? Pozik nago Barsaren jokalariekin, egia esan da, Rafinha, Lewandowski, Pedri eta horiek oso pozik nago zeren oso majuak dira eta futbolari onak dira. Zenbat urte zeneukan debutatu zenuenean futbol profesionala? Nik 15 urtekin debutatu nuen. Eta orain zenbat urte daukazu? Orain 17 urte dauzkat. 17 urteekin oso ona zara ez? Bai, askok esaten dute ni oso ona naizela. Zenbat neurtzen duzu? Ni 1,75 metro neurtzen dut. Neba edo anaia daukazu? Bai, anai bat daukat. Zenbat urte daukazure aima? Nire ama 38 urte dauzka. Eta nola deitzen da? Nire ama Seila Ebana deitzen da. Zenbat urte daukazure aita? Nire aitako 38 urte dauzka. Eta nola deitzen da? Nire aita Mounir deitzen da. Hori da guztia mila esker eta agur Lamin. Ez horregatik. Espero dugu gure elkarrizketa gustatu izana. Agur bero bat eta hurrengor arte. Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.